Argazkiak egiteko makinaren aurrekaria, kamera iluna izenez ezagutzen dena, Grezia klasikoan ezaguna zen. Izatez, aurrealdean zulotxoa daukan ontzi itxia baino ezta. Objektuek izlatzen dituzten argi izpiak zulotxo horretatik ontzi barrura sartu eta atzeko paretaren barrualdean objektuaren irudia eratzen dute goikoz behera. Leonardo da Vincik, mila bosteun eta amabosgarren urtean, kamera ilunaren eraikuntzaz eta erabileraz deskribapen zehatza aurkeztu zuen. Girolamo Kardanok, mila bosteun eta berrogeita amargarren urtean, kamera ilunari lente bat ezarriz, irudiaren argitasuna haunditzea lortu zuen. Txulze, izeneko sendagile alemana, Mila zazpieun eta hogeita zazpigarren urtean, zilargatzak argiaren aurrean jarrizkero, azkarrago iluntzen zirela ohartu zen. Thomas Guitbudek, mila eta zortzieun garren urtean, ordura arteko ezagutza kimikoak kamera ilunari aplikatu zizkion, eta ostoen ziluetak eta gizakien soslaiak impresionatzea lortu zuen. Irudi hauek ordea, ez ziren iraunkorrak, izan ere, argiaren aurrean jarrita, denborarekin argazki papera ilundu egiten zen. Beraz, esan dezakegu, argazkia lortzeko zientziaren bi adarren parte hartzea ezinbestekoa dela. Bi adarrak hauexek dira, fizika eta kimika. Jarraian datozen ataletan, gaia sakonago aztertuko dugu. Egin dezagun aurrera.